Nari, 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 menga. Pertsonen aurkako epaiketak urrian hasiko dira auzitegi nazionalean. Euskal militanteen aurkako epaiketa eta kondenek ez dute inoiz zentzurik izan gure herrian, baina are gutxiago oraingo garaian. Euskal jendartea gatazka konpontzeko bidea hartu duenean eta eraso hauek Euskal Herrian inork ulertzen ez dituenean. No podemos permitir que vayan más personas a la cárcel. Tenemos que parar todos los juicios y condenas y superar todas las consecuencias del conflicto político. Es momento de vaciar las cárceles, no de llenarlas. Gaur hemen lortu duguna, ezin daiteke deskriba. Aurrera segi behar dugu, askegunerantz begira. Zuei esker harresia, indartxo egiten ari da. Zuei esker harresia, indartxo egiten ari da.